eta ja. Egun honen entzule guztioi, hemen gaude ostegunero bezala Rati Euskaraz irratian. Gaur gurekin bi gonbidatu oso famatu daude. Ez da George Clooney, ez da Angelina Jolie ere. Gaur gurekin Rajoy dago, bai, ongi entzun duzue. Rajoy PPko lehendakaria da, 30 urte aritu da politikan. Eta aurten hauteskundeak irabazi ditu, eta orain Espainiako gobernuko lehendakaria da. Rajoy ez gain gure maiestatea Don Juan Carlos Herrera ere badako hemen. Orain musika pixka bat ipiniko dugu sarrera emateko irratsaioan. Orain bai, hementxe gurekin Rajoy eta Herrera, esan dugun bezala. Egun on biei. Lehenik eskerrak eman nahi dizugu gurekin egoteagatik. Taren galdera, zer iruditu zaizu azkeneko kanta hau? Noski baietz, eta zure Rajoy jauna zer iruditu zaizu kanta hau? Kanta alde batera utzita, goazen galderekin, maiestatzen da, zer modu daukaz kantakan? Medikoak egindako lanarengatik oso ongi daukatuta. Orain gutxi izan nuen bezala, zaberriro. Ze urte ariz? Orain galdera garrantzitsua. Rajoy jauna, ze murrizketa hauek egin eta gero ze urtera iraunduko du presioak? Maiestate jauna, ze urte arte egongo zara nahi ez da? Nire arte. Orain, deinik ingoaz, deitu nahi baduzu telefono zenbaki honetara deitu. 1-2-4-0-8-8 berriro errepikatu du. 1-2-4-0-8-8 Ara, dei bat badaukagu. Kaixo, non zara? Egun, Josante bihurtu zena. Herrerarekin hitz egin nahi nuke. Oraintxe bertan zaude bere. Arratsaldeon, zegoen daukatu niretzat? Zergatik eskatu zenuen barkamena? Elefanterik ere zenuen? Bakarrik lehenengo jatira erantzungo dut. Barkamena eskatu nuen, eta gero, barkamena eskatu nuen. Barkatu mozteatik, baina orain beste dut bat daukagu. Bai, eguna? Bai, ni nekazalazte dut naiz. Rajoyekin hitz egin nahiko nuke. Zer oso nahi dezu? Zergatik politikan barne sartu zinen? Txikitatik, politiko izan nuen, nire politikoak izan zira hori. Barkatu mozteatik, baina bestela ez dugu denborarik izango azkenengo galderekin bukatuko. Baina lehenik, musika pixka bat. Hemen gaude berriro, orain azkenengo galdera. Badakizuen hor kantatu duen kanta hau? Ikusi